Bizar, abenduak 23, Olentzero eta Mari Domingi Lekitxon eukiko doguz. Maderas de Lekeitio eta Sumatze eta San Inazio eremuetan egingo dirazen lanen parte hartze erakusketia antolatu dau udalak. Aurreskolako patizuan estalki finkua ipini eta jolastokiza barrizteko lanak egingo dira. Santo Tomas azokia ospatu eta gero, urrengo egunetan Gabonetako hainbat ekintza eukiko doguz. Zeintzuk dira zen jakin nahi? Astebururako hegoaldeko haize zakarrak eta giro epelak jarraipen eukiko dabe. Udaletik aldizkaritzen Ale Barriza kalian dago. Lekitxoko albiztiak jasotzen dabezen aldizkariza argitxaratu dau udalak. Etxian jaso espadozu, sato udaletxeko bulego orokorrera, kiroldegira, kulturretxera, edota eskola pearetora eta lortu zeuria. Gabonak gainean daukaguz eta Bizar bertan urteko egun politxenetako bat bizitzeko aukeri eukiko dugu. Olentzero eta Mari Domingi Lekitxora etorriko dira arratzaldeko 6etan. Kalejiria Elisa atzetik hasiko da, Galtzagorri eta Kinkin eramalien laguntziagaz batera. Gero, plazan, Olentzero eta Mari Domingigaz argazkizak atarateko aukeri eukiko dabe nahi dabein guztizak. Ez dira faltako gaztainak eta txokolate berua. Gogoratu, zeure edalontziza ekartia txokolatadarako eta holan guztizon laguntziagaz ondakin kopurua murriztuko dugu. Musikaia musika eskolia, kantu tailerra eta itxaropenako txistularizak be plazan egongo dira girua alaitzen. Lekitxon dagozen auzo eta gunien barrikuntzia ezinbestekoa da herritxarrari eskaintzen zaken zerbitzuak hobetzeko. Helburu horregaz, lanak egin aurretik herritxarren iritzizak jasotzeko parte hartze prozesuak zabaldu ditu udalak. Alde batetik, Sumatze eta Otxo Aurkiza, Buenaventura Zapirain, Arbiatx, Agirre Solarte, San Inazio eta Letraukuen zati bat hartuko dabezen berrurbanizazioa dago. Proiektua idatzi aurretik, aurre proiektuen erakusketia zabaldu da, auzokideak aurre ikusten dirazen lanak ezagutu eta ekarpenak eitzeko. Bestalde, udalak Maderas de Lekeitio enpresia euan lurrak eskuratu nahi ditu, Antzoriz izenagaz ezagutzen dan eremua hain zuzen. Herritxarrak Antzoriz ezagutu eta etorkizuneko erabilera posibliari buruzko ekarpenak eitzeko aukeri eukideizen, Antzoriz eremuen inguruko erakusketia zabalik egongo da datozen 2 astietan. Bi erakusketak eskolape aretuan ikusi halko dira urtarrilen 7 arte, eta bertan zeuen ekarpenak eitzeko aukeri eukiko dozue. Zatoz eta egin zeure ekarpena. Iazko urtean eskola publikoko patizo txikinan euan karpiak enduzan, estalki finkua ipintzeko lanetarako, eta oin karpa hori aurreskolako patizuan ipiniko da eguraldi txarreko egunetan umiak jolas eremuan egon alizateko. Muntaketa lanak abenduen amaieran egingo dira. Horretaz gain, jolastokizen eremu nagusizan urte erditxik gorako umientzako balizoko daben elementu ezberdinetako egitxura bat eta txintxaun bat ipiniko dira. Gainera, behengania be konpondu egingo da. Horrek lanok urtarrileko lehengo hastian eitzi aurre ikusten da, eta honegaz amaitutzat emongo dira azkan urtietan aurre eskolan eindako lanak. Gabon girua igarten da dagoneko. Aurreko barizakuan argizak biztu genduzan herriza girotzeko. Aste honetan barriz, Santo Tomas azokia eukidugu plazan. Li Artibai eskualdeko produktu honenak ikusi eta erosi alizan doguz, eta noski, taluak jan edota zagardua edateko aukeria be eukidugu. Oin barriz, Gabonari hasieri emoteko, Olentzero eta Mari Domingin kalejiri eukiko dugu Bizar arratzaldeko 6etan. Aurretik, arratzaldeko 4 Bizkaiko kluben arteko 6 punta txapelketia eukiko dugu Santi Broward frontoian. Gero, 8 Goraburu elkartiak Mari Jesizak kantatuko dituz kaleri kale. Gainera, zapatuan,
Trakatan elkartiak Gabon abestizen kale jiria antolatu dau eguerdiko 12 plazatik hasitza. Abenduen 28 irrien lagunak ikuskizuna eukiko dugu ikusgarri zinearetuan arratzaldeko 5 29 barriz, musika bandien Gabon kontzertua entzuteko aukeria egongo da iluntzeko 8 konpainiko elixan. Eta urteko askan egunian, San Silvestre lasterketia eingo da goizeko 11 aurrera. Gogoratu, lasterketa aurretik, Lekitxoko elikagaizen bankurako janariza batuko dala. San Pedro kofradizak 60 kilo berdele monditzu dagoneko. Izan zaitez solidarizua eta ekarri elikagaizak. Urrengo egunetan beraz, egitarau ederra daukagu Lekitxon. Gabon zorizontzuak euki. ¿Cómo has dicho que te llamas? Whitney Elizabeth Houston. Llegar al mayor público posible. I wanna dance with somebody. Adi Gabonak direla eta ordu aldaketak daude. Whitney Houston abeslariari buruzko biopika. Ahotsaren atzeko emakumearen erretratua. New Jerseyko abesbatzako neskatillatik, sari piloa eta itzelesko salmentak eragin zituen artistaraino. Lekitxon bizi? Herrizan erosi? Danok irabazi. Eguraldia Kitxo elkartiak babestuta. Atzo neguan sartu ginean eta temperaturak epeletik jarraitzu dabe. Maximoak 20 gradu ingurukoak izan dira. Hego-mendebaldeko haizia bolada gogorrakin ibili da. Bizar, Barejakua, hego-mendebaldeko haizia arro ibiliko da, batez be eguneko lehengo zatizan. Zeruan odeizak eta ostartiak izango dira. Temperaturan aldaketa gitxi. Zapatuan, hego-haiziak eta giro epelak jarraipen eukiko dabe eta egun honetan ostartiak gaienduko dira. Hego-mendebaldeko haizia arro ibiliko da eta termometruetan ia ez da gora berarik espero. Domekan, barriro be hegoaldeko haize zakarra eta giro epela eukiko doguz. Zeruan, zapatuan baino odei gehiago egongo dira, baina alan dabe giro lehorra espero da. Urrengo asterako iparraldeko haiziak temperaturen beherakadia ekarriko dau, baina eguaztenerako barriz hegoaldeko haizia bueltatuko da, eta ondorioz temperaturak barriz epeltzera egingo dabe. Beste barik, olentzerok eguraldi ederra ekarriko gaitxula emoten dau, eta beraz, Gabonak aprobetxatu eta urrengo astera arte.